Arratsaldeon guztioi, ongi etorri eta mi esker etortzaetik. Ausartazuek gaur partidoekin da hemen honea etorri zeatela. Agian ekarri behar genuen nolako pantaila handi bat eta hor aldamenean jarri eta, ez? Bueno, bromak aparte, atxaldeon eta, bueno, hemen dakagu Mikel Bengoa. Etorri zaigu Lazkaotarren leinuari buruz hitz egitea, ez bakarrik ardi aroan, suposatzen dute aro berriaren lehenengo zatian ere pixkat zer esango digula, leinu horren bilakareari buruz. Dakizuten moduan, bete-betian egon zan sartuta bando gerretan, eta, bueno, naiz guatzen Oniaztarren bandokoa zan, okarrez banago, eta, bueno, beak agertuko digu zenolako bilakare izan zuen leinu horrek, eta, bueno, batez ere zertan oinarritzen zuen bere aberastasuna eta bere botere soziala eta politikoa, nolabait esateko. Okerrez banago ere, Nafarroko erregarentzat ere mertzenario edo soldata baten truke ibilizian ere, hortik Normandia aldetik eta Frantzia aldetik, 100 urteko gerretan, eta bueno, leinu oso interesgarria da. Bera EHUko letren fakultatean ikasi zuen, ikasle hoia, egia esan ikasle osona, dena esan behar da. Eta, bueno, bukatu zuen bere graduatua, eta gero hasi zen doktorautzarekin, masterra ere egin zuen, eta, bueno, momentu honetan nahi da tesi doktorala egiten, Lazkautarrei buruz, Jose Ramon Díaz de Duranarekin. Eta besterik gabe, eta berari eskerrak emanez baita honea etorri delako, bere jakinduria eskaintzea, hitza ematen diot. Mi esker Alvaro, eta nire itzaliakin hasi horretikan eskerrak eman nahi nioke. Lehenik eta behin Miguel de Aranburu historiagileen elkarteari, neuri gaur ona txaldean etortzeko gonbita luzatzearen, eta baita ere zeu guztioi ona etortzearen. Egia esan, pentsatu da nirekan partiduaren kontuarekin bromaren bat egitea, baina Alvaro kendu dit, hasi que zuzenean nirera pasako naiz. Diodan bezala, gaurkoan Lazkaotarren lehinua izango du mintzagai. Alvaro komentatu den bezala, neure tesiaren gaia da modu orokor batean esatearen. Eta, hurrengo minututan gehien bat egingo duena izango da, labur bildu orain arte ikusi joan gauza interesgarrienak. Egia da, leinu honen kontuak, desente ukitu direla historiografian, eta gauza asko segurunik zuentzat ere ezagunak izango direla. Baina, saiatu naiz kontzentratzen, batipat kontu ez ezagunetan, edo agian interesgarriak suertatu daitezken horietan, ez? Egia esan, sakon eta zabalitzein da Ganboarrek eta Oinaztarrek Erdiaroan izandako borroken inguruan. Ezaguna dira oso, garaiko Euskal Eremuan izandako zute, borroka, setio, eta antzeko gertaera belikoak. Eta kontu hauetaz jarduten den bagoitzean, aipatzen diren leinu nabarmenen artean Lazkaotarrena beti ageri zaigu aipaturik. Oinaztarren buru gisa jokaturiko paperarengatik batez ere. Bando gerretako pasarte hauen iturburu nagusi eta ezagunena, Lope García Salazarrek, 15. mendearen bigarren erdian idatziriko Bien andanzas e fortunas lan ezaguna da, zeurunik zuetariko asko ezagutzen duzuena, edo bentsat entzunda edukuko duzuena. Bertan, 14 eta 15. mendeen zehar Euskal leinu ezberdinek beraien artean izandako borroka ugari ageri zaizkigu labur bildurik. Lazkaotarrei dagokienean, sarritan dira aipatuak gatazka ezberdinetan parte hartuz, baina hauei dagokienean badago bestelako esaldi esanguratsu bat bereziki. Honela diosku, hemen dagoen honek. El solar en el linaje de Lezcano es cabeza mayor del linaje de Oñaz y más rico de rentas de toda Gipuzkoa. Salazarren aipu honek bide egiten digu bere liburuan agian hain agerikoak ez diren beste kontu batzuk argitzerako orduan. Batez ere pare bat galderaren bitartez, hemen jarri dituanak. Batetik, zer bilakatzen zuen aberats edo boteretsu garaiko leinu bat, eta beste aldetik, zein faktore eta anbizio bultzatzen zuten leinu bat, bere bandoaren buru izatera arte. Kontu hauen inguruan jarruteko, Lazkaotarrena adibide aproposa dela uste dugu, Salazarrek berak ikustarazten digunez,
berdiaroko euskal leinuen artean nabarmenetako bat zelako seguruenik, paradigmatikoa agian. Hemengo gidoian ikusten duzuen bezala, 4 puntu nagusi jorratuko ditugu ondorengo minututan. Lehenik eta behin, Lazkaotarren oinarri ekonomikoak izango ditu aztergai. Bigarrenik, errege meseetan buruturiko zerbitzuak eta trukean hauek Lazkaotarrek jasotako favoreak laburbilduko ditugu. 3. puntuan, Lazkaotarren goraldiaren faktore eragilea zeintzuk izan ziren aztertuko ditugu eta azkenik hitzaldia ondorio orokor batzuekin amaituko dugu. Esan bezala, leinuaren oinarri ekonomikoak aztertzen hasiko gara, hemen mapa orokorra jarri dizuet, ondasun mota ezberdinekin da bar, lehenik eta behin barkatu zuek gazteleraz dago eta hizkuntza honetan eman beharreko beste hitzaldi baterako prestatu behar izan genuen eta, baina espero ulertuko dela eta edozein kasutan dudaren bat balego amaeran galdetu lasai asko. Esaten nuenez, ni aipatzen joango naiz, ondasuna, beraien ezaugarriak, zergatik eskuratzeko behar hori, eta bitartean zuek biztatzoa jo lasai asko, pixka bat ikusi geografikoki nola zeuden banatuta, eta esaten nuen ere itzuliz, Lazkaotarren gixako leinuen jarduera horrok, bai militar edo politiko izanik ere, atzean funts ekonomiko sendoak izatea eskatzen zuen. Eta hauek, testu inguru geografikoko ezaugarri partikularren arabera zeuden balintzaturik logikoki. Lazkaotarrek Gipuzkoako goierrian zuten beraien jatorrezko jardungunea. Eta bertan, balintzatzailea isurialde Atlantiarreko tipikoak ziren. Hauek laburbilduz ondorengoa ziren. Alde batetik, nekazaritza defizitarioa zen, zerealen eskaria sarritan importazioekin osatu behar izaten zelarik. Bestetik, mendigune eta baso ugarien esplotazioa integrala izan ohi zen, bai abeltzentzarako eta baita ikatza lortzeko orduan ere. Azken lehen gai hau, guztiz beharrezkoa zen, geroz eta ugariagoak ziren burdinolen eskaria asetzeko. Honetaz gain, biztanleriaren sakabanak eta egoera orokorra azpimarratu beharko genuke. Progresiboki garatzen ari ziren hiribilduen kontrapuntua kontutan hartuz. Lazkaotarrek, inguruko beste leinu nagusien antzera, egitura sozioekonomiko honen arabera moldatu behar izan zituzten beraien jardun eta funtsak. Horrela, interes berezia izan zuten baso eta mendien kontrola bermatzera gorduan. Eta modu berezian, gune hauetan abeltentza jarduerara bideraturiko korta edo sarobe deiturikoen kasuan. Halaber, gune hauetatik eraikuntzarako zura eta burdinoletarako ikatza ere lortzen zuten. Zentzu honetan esanguratsua da, 15. mendearen hasieran, Ojerde Amezketa Lazkaoko jauna zenak, inguruko herriekin gauzaturiko akordio ugariak, korta eta basoen ustiak eta arautzeko helburuarekin. Herri hauek nagusiki ingurukoa ziren. Ataun, Ordizia, Zaldibia, Baltzizketa, Amezketa eta Lazkao. Garaiko dokumentazioak ikustarazten digunez, Lazkaotarrek gutxi gorabehera 93 bat korta izan zituzten Agauntza, Enirio eta Aralar inguruetan. Ikusten duzuen bezala, hemeko batzen dira inguru horiek, Aralar mendilerroaren inguruan gehien bat, eta Nafarroarekiko mugaldean beti ere, gero aipatuko digun kontu batzuengatik. Basoen ustiaketarekin zuzenen loturik, burdinolek aberastasun iturri emankorra suposatzen zuten. Bai, burdin produzioaren irabaziengatik, eta baita hauek ikatzaren ekoizpena estimulatzen zutelako. Izan ere, Lazkaotarrek gutxienez 3 burdinoletan izan zuten partaidetza. Atauneko Larruntzakoan, eta kasu honetan bertako biztanleekin adosturiko eraikuntza izan zen, Olaberriako Iurren eta Dulantzin jadanik Araban. Gogoratu beharra dugu isuralde Atlantikoa proposazela jarduera honetarako, bai ikatzeskaria asetzeko zeden basoen ugaritasunagatik, baina baita ere bertako erreken urremari aproposagatik. Azken faktore honek modu berean erroten ugaritasuna ahalbidetzen zuen. Lazkaotarrek zituzten errotek diru-iturri emankor eta egonkorra suposatzen zieten. Are gehiago, 15. mendean, demografiak eta nekazaritza produzioak izan dago garapen orokorraren testu inguruan. Kasu askotan, jaunek erroten eraikuntza eta mantenua adosten zuten tokian tokiko biztanleekin, kondizio jakin batzuen arabera noski, eta trukean bertako errota jardueraren monopolioa bermatzen zuten normalean.
Lazkaotarrak momentu ezberdinetan gutxienez 6 erroten jabe edo partide izan ziren, gehien bat, mapan ikusten duzuen bezala, Goierrian kontzentraturik. Honetaz gain, B erdiaroko euskal leinuek bazeukaten beste funts ekonomiko nagusi bat, nahiko berezia Europako edo penintsulako beste toki batzuekin alderatuz gero. Elizen gaineko patronatuaz hitz egiten ari gara. Garaiko euskal eremuan, elizak errosko faktorea ziren gizartearen artikulazioan, bai hiribilduetan eta baita are gehiago hauetatik kanpoko auzune ugari eta sakabanatuetan. Leinu boteretsuenentzat, eliza hauen gaineko kontrolan nahitaezkoa zen beraien nagusitasuna bermatzerakoan. Batez ere bi arrazoi nagusiengatik, hemen laburbilduta agertzen diren hauek. Lehenik eta behin, elizen patroi izateak tokien tokiko biztanleriaren gaineko nagusitasuna irudikatzen zuen zentzu simboliko batean. Eta hau eskubide ugaritan islatzen zen. Eliz gizonak hautatu edo berrestekoa, mesetan eserleku nabarmenetan esertzekoa, edota elizako gune garrantzitsuenean ilobiratzearena. Bigarrenik, interes ekonomikoa legoke, hau da, eliza bakoitzak batzen zituen amarrenen eskuratzea. Amarrenak, gazteleazko diezmo deitzen diren horiek, diruturi frontseskoak izan ziren Lazkaotarren gisako leinuen aberastasuna osatzerako orduan. Horrela, badakigu Lazkaotarrek zuzenki edo zeharka eta momentu ezberdinetan 9 elizetako patronatuak kontrolatu zituztela. Hauek dira urrenez urren, eta mapan ikustu ditzazkezue, Lazkaoko San Miguel, Ataungo San Martin, Idiazabalgo San Miguel, Zumarrago Santa Maria, Aginagako San Martin, azken hau Zumarrago auzoa dena, Legazpiko Santa Maria, Mutilloako San Miguel, Olaberriako San Juan eta Zaldibiako Santa Fe. Patronatu hauek, gehienetan, leinuek beraien influentzia sozial eta militarra barriatuz, hau da, usurpazio bidez eskuratzen zituzten jatorriz. Beste zenbait kasutan, aurrerago ikusiko dugu bezala, erregeek trukean emanda lortzen zituzten, leinuek buruturiko zerbitzuen trukean. Dena dela, herritarren aldetik ere ugariak izan ziren Lazkaotarrak elizetatikat usteko ekimenak. Talka hauek epaiketa luzeetan ebatzi behar izaten ziren sarritan. Guzti honetaz gain, mapan ikusten den guztiaz gain, goratu beharko genituzke Lazkaotarrek propiotzat zituzten bestelako ondasun ugarien multzoa. Dokumentazioak adibide ugari ematen dizkigu. Hala nola, orubeak, hortuak, etxaldeak, sagaztiak eta nola ez dorretxeak. Azken hauei erreparatuz, gure leinuak ondorengo tokietan izan zituen bere gotorreleku nagusiak. Gipuzkoan, Lazkaon, Idiazabalen eta Legazpin, eta denboran aurrerago, orain ikusiko dugunez, Arabako Dulantzin, Kontrastan eta baita Korresen ere. Azkenik, eta ondasun material bat ez bazen ere, goratu beharko genuke Lazkaotarrak Areriako alkatetzan nagusiaren jabe izan zirela 1971 arte. Hemen, pixka bat, ikusten duzu hor, gune honetako antolakuntza politiko bazen. Alkatetza nagusi hauek, eta goratu Gipuzkoan 3 egon zirela, Areriako eta beste 2, Saiasekoa eta Iztondokoa. Badirudi, hauek hiribilduen garapenaren aurretiko entitate organizatiboak zirela. Edo nola, hiribilduak indarra hartzen joan ala, alkatetza hauek garrantzia galdu zuten. Baina Lazkaotarrek 15. mendean zehar Areriakoa erabili zuten. Goierriko hiribilduek, ordizia eta batez ere segurak, hartu berri zuten indarra kontrarrestatzeko. Talka desente eduki zuten Lazkaotarrek, eta batez ere segurak, 15. mendearen erdialdean. Orain urrengo puntura pasako gara. Hau da, erregen zerbitzura buruturiko jardunak eta trukean jasotako mesedeak izango ditugu aztergai. Egia esan, orain arte ikusi ditugun diru iturriek Lazkaotarren berezko oinarri ekonomikoa osatzen bazuten ere. Leinu honek, inguruko besteek egin zutenaren antzera, ez zituen biztatik kendu 14 eta 15. mendeetako testu inguru politikoak irabaziak lortzeko eskaintzen zizkion aukerak. Izan ere, beraien domeinuak Gaztela eta Nafarroako erresumen arteko mugaldean kokaturik zeudenez, bi koroa hauen zerbitzura jarduteko aukera partikularra izan zuten kasua kasu. Eta jardun esaten dugunean, militarki jardun esan nahi dugu batez ere. Zentzu honetan,
Nahiko ezaguna da, Araba eta Gipuzkoan 1200 urteaz geroztik, Nafarroako erresumarekiko izan zuen frontera de los malhechores deituriko mugaldea. Muga hau eratu zenetik, Lazkao eta inguruko zenbat leinuentzat, adibide batzuk aipatzearren, inguruko Oñatz Loiolatarrak, Amezketatarrak edo Berastegitarrak, guztiak ere Gipuzkoa inguru horretan kokatua zedonak, hauentzat abagune paregai bat ireki zen ganadu arpilaketak eta tankera antzekoko jarduerak burutzeko. Gogoratu dezagun, leinu hauentzat abeltzaintzak zuen garrantzia ekonomikoa oso handia zela. Mugalde menditsu bat izatea, gainera, alde bateko eta besteko justizia ekiditeko aukera gehiago bermatzen zituen. Horrela, 14. mendearen lehen erdian, Lazkaotarrak aipatzen diren lehenengo dokumentuetan jadanik, gertaera hauek dira aztergai. Nafarroako erresumarentzat eta bereziki Lizarrerri eta Mendialdeko Merinoentzat burua uste ugari suposatzen zituzten leinu gipuzkoar eta arabarrauen arpilaketek. Etxarri Aranatz eta Uharte Arakilgo hiribilduak esaterako garai honetan sortu ziren bertako biztanleria babesteko helburuarekin. Testuinguru honetan ulertu behar dugu 14. mendearen erditik aurrera, Nafarroako erregek, nagusiki Carlos Bigarrenak eta bere seme eta ondorengo izan zen Carlos Hirugarrenak, leinu hauek beraien aldera erakartzeko egindako ekimenak. Laburbilduz, ordainsarien truke, Lazkao eta beste leinu batzuen jarduera militarrak kontratatzen ziren, bi helburu lortzeko batipat. Batetik, mugaldeko iskanbilak errotik ekiditea, eta bestetik, Nafarroaren intereserago ziren kanpaina militaretarako tropak lortzea. Kanpaina militar hauek ugariak izan ziren, bai inguruko testu inguruan, baina baita urrunago ere. Adibidez, Gaskonian edota Normandian. Baina jada komentatu dugunez, Nafarroakoa ezen zerbitzu militarrak eskaintzeko Lazkaotarrek zuten aukera bakarra. Izan ere, Gaztelako erregentzak buruturiko ekimenak konstanteki agertzen zaizkigu dokumentazioan, 14 eta 15. mende osoetan zehar. Mota honetako lehen kolaborazio zuzena, Gaztelako lehenengo gerra zibilaren testuinguruan antzeman genezake. Bertan, Lazkaotarrak Enrique Trastamarakoaren gertuko partaide gisa ageri zaizkigu jada 1300 eta 15 urtetik. Aurrerago, jada 15. mende osoan zehar, Gaztelako koroarekin izandako harremanen adibideak ugariak dira. Batzuk aipatzearren, Juan López de Lazkao jauna Toledoko Konkordiaren sinatzaile nagusien artean ageri da 1436an. Eta 1454an, Gaztelako Juan Bigarrenaren alde borrokan ari zaigu Aragoiko infanteen aurka. Bere seme eta ondorengo izandako Juan de Lazkaok, 1476an Hondarribian borrokatu zuen frantsesen aurka. Hemen ikusten ari zaeten heresi ezagun batek jasotzen duenez. Euskarazko, heresia esbarkatu kanta bada, nahiko kurioso beri dutzen zait, bizkadola ikuskatzearen, beltzarana gainera bere goitizena eta aipatzen da. Hemen jarri dudan bertsioa Koldo Mitxelenako onetsi zuena da, eta soilik aipatzea, lehen biziz, kanta hau, Juan Martínez de Zaldibiak batxillerrak batu zuela 16. mendean. Esaten nuenarekin jarraituz, Juan de Lazkao honen semeak, Bernardino de Lazkanok, Bazako setioan parte hartu zuen 1489an Granadako gerraren baitan. Baina Lazkaotarren aldetik, jarduera militar eta politiko hauen trukean, eskumen eta favoreak jasotzeko helburua zegoen atzean, noski. Erret kontzesio hauek hitzaldiaren hasieran aipatu ditugun interes ekonomiko partikularetara bideratzen ziren, biratu edo moldatu goeta esan da. Esaterago, Elizen gaineko patronatuei dagokionean, Zumarragako Santa Mariaren adibidea daukagu, hemen ikusten ari zaten hau. 1376an, Enrique Bigarrenak, Ferran López de Lazkaori patronatu eman zion, Arestian komentatu dugun gerra zibilean laguntza bermatzearren. Hemen, ikusgai daukazue, estraktu txiki bat, baita ere dokumentu originalaren itxura, Gaztelako erregearen zeinu ere bai, nahiko txiki ikusten da, baina hor daukazue. Eta pixkat komentatzearren, hemen aipatzen den Ferran López de Lazkao hau ezen izaki leinuko burua, bere anaia zen, Miguel López de Lazkao bere anai nagusia zen leinuko jaun,
baina urte gutxitara Ferran López de Lazkao hau hilik suertatu zen, kasualki jadanik aipatu ditugun Nafarroako mugaldeko borroka ugari horietako batean. Etxarri Aranazko biztanleen aurka borrokari zela hil zen, eta ondorioz patronatu honen eskumena bere anai nagusiari pasa zitzaion, eta horrela berresten du baita ere Enrique Bigarrenaren seme eta ondorengo izan zen Gaztelako Juan lehenengoak. Esaten nuenekin jarraituz, favore hauen beste esparru tipiko bat burdingintzaren baitan ematen zen, eta Lazkaotarrei dagokienean 3 adibide aipatu genitzake horrela bote prontoan. Esaterako, Legazpiko burdinolen gaineko mailegularitza, gazteleraz prestameria deitzen dena, eskuratu zuten. Kargu hau, Lazkaoko jaunen esku egon zen Gaztelako erregeek emanda, gutxienez 1407 eta 1427 urteen artean. Bigarrenik, Gipuzkoatik Lapurdi aldera ateratzen zen burdinaren gaineko zerga erreala Lazkaotarrei atxiki zitzaien 1453an. Eta hirugarrenik, Iurre eta Agauntzako burdinolek koroari eman beharreko zergak Juan de Lazkaoren eskuetara pasa ziren 1477an markatu. Gogoratu, komentatu berri dugula, urtebete lehenago, 1476an Juan de Lazkao hau Hondarribian zegoela frantsesen aurka borrokatzen. Seguru aski, zerbitzu hau eta beste batzuen trukean, eman zion azken favore hau erre koroak. Jadanik hurrengo atalea pasako gara, pixka bat, Lazkaotarrak Nafarroarekiko mugalde horren erroa jarraituaz Arabaldera nola edatu ziren ikustera. Egia esan, baliabide ekonomiko sendoak eta errege ezberdinekin harreman estuak izateak, berez, ez zituen Lazkaotarren gixako leinu baten handi nahiak asetzen. Botere materiala zaratago, bazegoen beste bat, simbolikoa, garrantzia berdino gazena, beraien nagusitasuna justifikatzerako orduan. Zentzu honetan, azpimarratzeko da Lazkaotarrak ez zirela berezko jaurerri jurisdikzional baten jabe Gipuzkoan. Beraien arerio ziren beste leinu batzuekiko kontrastean. Gebaratarrak, esaterako, Oñatiko jaurerriaren jabe ziren. Faktore honen garrantzia simbolikoa zen batez ere. Izan ere, lurralde jakin bateko jaun gisa izendatzeak eta horrela ezagutzera eman ahal izateak, prestigio eta legitimitate oso nabarmena ematen zion kasuko leinu hori, bai gainerako leinuen parean, eta baita ere, beraien menpeko biztanleen aurrean ere. Lazkaotarrek ez zuten inoiz jaurerririk jaso esan dugun bezala erregen eskuetatik. Baina dirudienez, garbi zuten berau eskuratzea elementu kapitala zela beraien goratzu prozesuan. Horregatik, euren estrategia beste hildo batetik bideratu zuten. Beste leinu batzuekiko aliantzak osatzerantz. Eta hau, ezkontza politika beren bidez gauzatu zuten nagusiki. Zentzu geostrategiko batean, beraien begirada hegoaldera biratu zuten, Arabako ekialdera zehazki, bi arrazoiren kombinazioagatik, hemen komentatzen diren hauek. Batetik, Arabar lurretan jaurerri jurisdikzional ugari zeudela kontuan hartu behar dugu. Batez ere, eta are gehiago Gipuzkoaren kasuarekin alderatuz. Honen zergatia ulertzeko 1332 urtera atzerantz jo behar dugu. Orduan, Arriagako kofradia, eskualdeko leinu nagusi osaturik zegoen entitatea, disolbatu egin zen, eta beraien eskumenak Gaztelako Alfontso XI eman zizkioten. Honen trukean, Gaztelako koroa bertako leinu boteretsuenei jaurerri jurisdikzionalak atxikitzen joan zen urrengo hamarkadetan. Koroaren alde egindako meseen truke. Leinu onuradun hauen artean, zerrendorik ikus ditzazkezuen hauek, pila bat daude, ezagunak kasu askotan Mendozatarrak, Aialatarrak, Abendainotarrak edota Gaonatarrak besteak beste. Bigarren faktorea itzuliz, Nafarroarekiko mugaldearen faktorea kontuan hartzeko da berez. Aipatu dugu ja, Lazkao eta inguruko leinuentzat abeltzaintzak zuen garrantzia ekonomikoa. Eta nola muga menditsu batean egoteak, ganadu arpilaketak buruzea errazten zituen. Bada, Araba eta Nafarro arteko eskualdeetan, hau da, Lautadaren sortaldean eta Araba mendialeko eskualdean batez ere, antzeko baldintza betetzen ziren. Eta seguruenik Lazkaotarrek hor beste abagune bat antzeman zuten. Izan ere,
dokumentazioan jada 14. mendearen erdialetik behintzat, Lazkaotarrak Araba ekialdean jardunean, hau da, arpilaketan, agertzen zaizkigu, beste leinu gipuzkoar eta arabar batzuekin batera. Bi faktore hauekin, ulergarriagoa egiten zaigu Lazkaotarrek Araba sortalderantz izan zuten zabalkundea. Eta bi interes hauen arabera, leinu arabar batek zeukan nahi hau asetzeko giltza. Gaonatarrez hitz egiten ari gara. Familia arabar honek bere adar ugarietan jaurgo eta ondasun mordoa pilatu zituen 14. mendean zehar. Arestian aipatu dugun testuinguruan. Hemen pixkat ikusita, koloreak eta ez dira oso ondo bereizten, baina Gaonatarren domeinua pixka bat ingurune hau, lerrodun hau izango litzateke. Ikusten duzuen bezala, Arabako mendialdean, Nafarroarekiko mugatik gertu, eta beti ere, Goierria hemen dagoela kontutan hartuz, Lazkaotarren espantsio bide zuzenean. Hor dago guzti honen logika. Esaten nuenakin jarraituz, Lazkao eta Gaona leinuen artean ezkontza batez eta 3 behintzat gauzatu ziren 14 eta 16. mendearen hasiera artean. Estei bakoitzak onura ezberdinak ekarri zizkion Lazkaotarrei. Lehenengoa 1350 urtearen aurretik eman zen Lope Gartzia Lazkao jauna eta Teresa Fernandezen artean. Azken hau, Galarrako artxidiakono boteretsuaren alaba zen, Fernando Ruiz de Gaonarena alegia. Hortikan, Lazkaotarrek, besteak beste, Dulantziko gotorlekuaren kontrola bermatu zuten. Guzti hau ezaguna da, zeren artxidiakono honen testamentua Kalahorrako diosesiko artxibuan gordetzen da, eta bertan modu oso argi eta eskematikoan adierazten dira, berak zituen ondasun guztiak eta bere ondorengo ugariei bakoitzari ze parte ematen zion eta abar, horti dakigu guzti hau. Esaten nuenak jarraituz. Bigarren eskontza, 1920 urte inguruan gauzatu zen, Juan López de Lazkao eta Elvira de Gaonaren artean. Eta 3 eskontzen artean, hau da garrantzitsuena guretzat duda izpirik gabe. Izan ere, Elvira de Gaona Rui Fernández de Gaonaren ondorengo zuzena zen. Eta azken honek, aurreko mendean 1370ean, Aranako Ibarreko jaurerria jaso zuen, Enrique Bigarren eskuetatik. Horrela, estei honen bitartez, Lazkaotarrak Aranako Ibarreko jaun bilakatu ziren lehen aldiz jaurerri jurisdikzional baten jabe izanaz. Jaurerri horren barnean, 2 hiribildu, Kontrasta eta San Bizente, pixkatatzea joan da, uste eta gertzen dela beste mapan. Hau, esango litzateke Aranako Ibarreko jaurgoa, eta ikusten duzuen bezala, bertan barnean sartzen dira 2 hiribildu, Kontrasta eta San Bizente, eta beste 2 herriska baita ere, Alda eta Uribarri. Honek suposatzen zuen jaurgo hau izateak, besteak beste tokiko justizia epaitzea, tributoak jasotzea eta garrantzitsuena jaun gisa intitulatzeko eskumena izatea. 3. esteia komendatzearen, kontu honekin amaitzeko, eskontza hau 16. mendearen hasieran eman zen Felipe Lazkao eta Elvira de Gaonaren artean. Azken hau ez dugu izen bereko aurrekoarekin ahaztu behar. Izan ere, Elvira de Gaona hau Gaonatarren beste adar baten ondorengoa zen. Zehatzago esateko Juan Ruiz de Gaonarena. Azken honek, 1379an jaso zuen Arraiako lurren jaurgoa. Arraiako Arana baita ere Arabako mendialdean kokatzen da, jakingo duzuen bezala. Eta hortik, Lazkaotarrek Korrezko hiribildua, Arraiako parte txiki bat zena, bildu zuten beraien ondarera. Ezkontza estrategia errepikako honen bitartez, 15. menderako Lazkaotarrek posizio sendoa errotu zuten Arabako ekialdean. Iparralderantz Gipuzkoako Goierrin aurretik zeukaten ondasunekin konexio geografiko bat osatuaz. Dena dela, goraldi honekin batera, testuinguru berrian arerio nabarmenak izan zituzten beraien ambizioak gauzatzerako orduan. Batetik, Lazkaotarren domeinuetako herritarren erresistentzia eman zen. Aranako Ibarreko herrietan esaterako, bertakoek, Lazkaotarrek esartzen zieten zerga eta bestelakoak salatzen zituzten behin da berriz pleito ugarietan.
Bete beharrak ondorengo hauek ziren laburbilduz. Ez hemen hartzen diena beziketa. Orain komentatu ditut. Urtero 7.000 marabedi eta 200 gari anega, gazterazko fanega, ordaindu behar izatea. Egun eta ospakizun konkretu batzuetan jaunei baskaria eman behar izatea, gazteleraz derecho jantar deitzen den hori. Eta baita ere, jaunen lur eta orube jakin batzuk lantzera joan behar izatea. Eta kontutan eduki, landu beharreko lur hauek, kasu askotan Aranako ibarretik desente urrun geratzen zirela. Laskaora joan behar izaten zuten, dulantzira baita ere, eta kanpezura, inkluso. Herritarrek jaunak beraien gain sartzen zituen zerga, lankarga eta bestelako gehiikeria hauen aurrean, erantzun egin zuten bai militarki eta baita judizialki ere. Horrela, borroka serioak eman ziren 15. mendearen erdialdean Aranako ibarrean. Hemen jarri dizuean estratu txiki hau pixka bat horrena erakusgarri da. Episodio hau kontrastan gertatu zen 1854 garren urtean. Eta bertan ikusten duzuenez, herritarrak altxatu ziren, Laskaotarren dorrea setiatzera pasa ziren, horrai komentatzen da, baita ere, setiorako Arabako Hermandaderen laguntza eskatzen dutela, Arabako Hermandadea demagun Arabako hiribilduen interesak defendatzen zituen entitate jaio berri bat zela. Eta ikusten da, guztiak erazten dutela eta badaukatela militarki operatzeko nahikoa baliabide, esaten da. Lanzas y ballestas, pabesa dira 15. mendean erabiltzen ziren eskutu handi batzuk, balestariak erabiltzen zituzten tiroak kargatzen ari ziren bitxartean babesteko. Ikusten da baita ere, jente a pie caballo, hau da, zalditeria eta infanteria zeukatela, eta truenos y lombardas, hau da, artilleria baita ere, pieza txikiak ziren, oraindik ez oso eraginkorrak, baina aditzera ematen digu, inkluso herritarrek bazeukatela erantzun militar bat emateko kapazitate minimo bat. Ikusten denez, jauna ez zegoen dorrean, baina bai bere emaztea, Elbira Egaona aipatu duen hori, eta atxilotu egin zuten. Sortea izan zuen, zere beste eskudero ugari ere hil eta atxilotu zituzten. Kuriosia egisa. Esaten nuenaz jarraiki, judizialki ere erantzuteko gai ziren bertako biztanleak, eta honen adibide da, 1505 urtean, Aranako ibarreko jaurerria osatzen zuen hiribilduetako bat, San Bizente konkretuki, hiribildu honek lortu zuela Laskaotarren dominitik ateratzea. Erregeen aurrean irabaziriko epaiketa luze baten ostean. Dulantzin baita ere ezaguna dira 1860 eta 1870 hamarkadetan zehar Juan de Laskaok buruturiko bortizkeria lazak. Gogoratu beharra dugu, hiribildu honetan Laskaotarrek ez zutela berezko jaurerririk, baina zentzu horretan aplikatu nahi izan zuten beraien nagusitasuna. Bertan eraikiri zeukaten gotorleku indartsutik, beraien nagusitasun posizio hori ezarri nahiaz, ez? Bestalde, inguruko leinuak baita ere zeuden. Kasu nabarmenena oinatiko jaunena da, hau da, Gebaratarrena. Hauek, Ganboarren arteko leinu nagusi izanik, Laskaotarren arerio zaharrak ziren jadanik 14. mendetik. Geografiari erreparatuz, pixka bat ikusten duzue, hemen Gebaratarren domeinuak kolore edo marrantzeko gune hau izango liateke, Arabako ipar ekialdean kokaturik, eta, kontinu bat osatzen zuten baita ere Gipuzkoan zeukaten domeinuekin, hemen oinatiko konderria, hemendik iratuko litzatekena, eta baita ere Lehintz baiaran zituzten ondasunekin. Guratu Laskaotarrak, justuki eta modu paraleloan, beraien Gebaratarren domeinuetatik sortalderak eta zila. Goierrian eta gero hemendikan mendialdeko domeinu hauetara. Logikoa da, kompetentzia gogorra izatea. Esaten nuenez, Inigo Guevara oinatiko jaunak gogor borrokatu zuen 15. mendearen 2. erdialdean Laskaotarren boterea zapaltzeko helburuarekin. Afera antzegotan zebiltzan Aialatarrak, beste leinu arabar eta boteretsu bat. Izan ere,
hauek ere Araba ekialdeko eskualdean beraien interes propioa zeuzkaten. Esaterako 1384tik Aguraingo jaunak ziren hauek, Aialatarrak. Agurain, hemen agertzen den gune gris zuriska txikia izango litzateke, eta literalki Gebaratar eta Lazkaotarren domeinuen artean kokaturik zegoen hiribildu esanguratsu zen. Beste elementu bat konpetentziarago. Aialatarre baita ere, 15. mendearen bigarren erdian, San Adrianeko edo Lizarrateko gaztelua kontrolatzen zuten. Azken gaztelu hau, eta hau azpimartu beharra dugu, Lazkaotarren Goierriko eta Arabako domeinuen arteko lotura estrategikoan kokaturi zegoen. Gutxi gora era, uste dut beste mapan agertzen dela. Hori da. Hemen ageri zaigu, San Adrianeko pasua. Eta literalki, Goierriko ondasunen eta Arabakialdekoen arteko pasabide naturala zen ura kontrolatzea guztiz estrategikoa zen, bai Lazkaotarrentzat eta baita beste leinuentzat ere. Kontu honegatik, Aialatarren eta Lazkaotarren artean borroka gogorrak eman ziren 1973 urtean gaztelua kontrolatzearen. Gauza horrela, Lazkaotarren goraldiak beraien etxaien ezinegona areagotu zuen. Eta pixkanaka guztiek komenigarri ikusi zuten Lazkaotarrek Araban ezarri berri zuten poderioa ahultzen joatea. Arrazoi honengatik batu ziren Gebaratarrak, Aialatarrak eta jada aipatu dugun Arabako hermandadea ere. Guztiek batera ekin zuten Juan de Lazkaoren aurka, eta Dulantzin eta kontrastan borroka gogorrak eman ziren 1970 hamarkadan zehar. Azkenean 1979an Lazkaoko jauna hilik suertatu zen bere etxaiek kontrastako Elizmendiko dorrea eraso zutenean. Kolpe honen ostean, Lazkaotarren leinuak bere bidea jarraitu zuen denboran aurrera. Baina beraientzat, gainerako euskal leinuentzat bezala, bando gerren gorengo aldia jadanik amaiturik zegoen. Eta pixkat amaitzeko. Ondorio orokor batzuk gogoratuko ditugu, jadanik gehienak aipatu ditugunak, itzaldian zehar, 4 puntutan laburuliko ditugu. Batetik, ikusi dugu Lazkaotarren oinarri ekonomikoak hainbat zirela, baina badirudi hauek, oro har, inguruneko baldintzei ekologiko eta demografikoetara egokiturik zeudela. Basoen ugaritasunetik abeltzentza eta ikaskintza jorratuz, erreken emaririk burdinola eta errotak eraikiz, eta elizen inguruan antolaturiko komunitateen patroi bilakatuz. Bigarrenik, esanguratsua da mugaldean ezarririk egoteak ahalbidetzen zituen abantaiak. Bai monarkia ezberdinei zerbitzu militarrak eskaintzera orduan, eta baita ere ganadu arpilaketan aritzeko ere. Hirugarrenik, ikusi dugu Lazkaotarren goraldia zein faktoreen bitartez uler genezaken hobekien. Jaurerri jurisdikzional bat lortzearen nahia, ezkontza politika estrategia efektibo baten gauzatzea, eta mugaldeko erro horretan jarraitzeko aukera. Laugarrenik, eta amaitzeko, esan genezake Lazkaotarrek Gipuzkoa eta Araban zituzten ondasunek erabilgarritasun ezberdina zutela leinuarentzat. Dirudienez, Gipuzkoakoak beraien sostengu ekonomiko nagusia suposatzen zieten, diru iturri gehienekin. Eta Arabako gotorleku eta jaurerriek aldiz prestigio soziopolitikoa eta garaiko joko politikoan bete-betean jarduteko aukera. Mila esker zuen artegatik. Mila esker, Mikel. Guen galderarik edo komentariorik badalego, mesedez altxa besua edo bilatza, eta pasako dizuet mikrofona, ze hau grabatuta gehatzen da, eta orduan eskatuko nizuke mesedez hau erabiltzia. Ni jakin nahi nuke jendea, herriko jendea nola bizi izan, hauen menpean, ezta? Aipatu duzu Segura eta Villafranca, gaur egun Ordizia dana, beti borrokatan ibiltzen ziren eta hori seguruna libertate gehiago edo beste
eskubide batzuk izango zituztelako, baina hauen menpean zegoen jendea nola bizi izan, hori da nire lehenengo galdera, ezta? Pixka bat ea zuek antzemandeko hori, ikerketa horietan ikusi dituzuen litigioak edo nola osatzen zuten, nola egiten zuten botere hori zean. Eta gero bigarren galdera, leinu honek gaur egun Lazkaon dagoen hori jauregi handi bat Duque del Infantado zean, ezta? Aber leinu hauen artean badagoen edo ez dakit zerbait edo loturarik edo ezberdinak dira. Vale. Bai, lehenengo galderai dagokionean, ez da galdera txarra, galdera ambiziosoa da, egia esan. Nola bizi ziren herritar xeheak, hauen inguruan bizi ziren horiek. Bueno, kasu askotan, adibidez jaurerri jurisdikzional bat zutenean, komentatu du, ez, nola kontrastan eta inguruko herrietan pleito asko ematen ziren, denuntziatzen zuten, kriston zerrak izaten zituztela, lankargak inkluso, eta bestelako gauza asko. Gero, galdera da, berez, jabego jurisdikzionalik ez zuten inguruetan ere, berdin jarratu zuten Lazkaotarrek, eta beste leinu batzuek, edo nola, ez? Gipuzkoan adibidez, esan dugu, hauek ez zutela berezko jaurgo eskumenik, ez? Eta galdera hori interesgarriagoa da. Egia esan ez daude hainbeste datu, baina gogoratzen naiz, ikusi berri dudan dokumentu batean, badaude laburbiltzeko, mendien guztiak eta adosteko kontua da, 3 alderdi daude, inguruko herriak, Ataun eta Ebar, Lazkaoko jauna, eta baita ere erregearen ordezkari gisa, garaiko Gipuzkoako Merinoa Fernan Pérez de Alaiala. Kontua da, ados jarri behar direnean, Aialatarra eta Lazkaotarra tratu bat gauzatzen dute, eta esaten dute horrelako zerbait, naiz literalki gogoratzen, baina y yo te daré a ti la mitad de todos los labradores que tengo entre Legorreta e Idiazabal. Bueno, holako detaile oso gutxi daude, baina pixkat ikuskatzen da horrere jendea, edo zati batean mentzat, hauen zerga eta lankargetara loturik zegoela, eta seguruenik kontrastakoen besteko gaizki pasatzen. Zein hauen aukera leinuen boteretik ies egiteko? Hiribilduetara batzea. Horrek esplikatzen du handi batean, inguruan segura eta abarrek izan zuten zabalkunde garai honetan. Pixka sartzen joan ziren beraien udalaren barnean, inguruko herriska sakabanatuak, zein helburuekin, batez ere bertakoak nahi zutelako, ez? Lazkao eta beste leinuen eskuetatik ies egitea. Egia da, gero hiribilduen barnean sartzerakoan ere beste bete behar batzuk izaten zituztela, baina hori beste kontua da. Eta, bigarren galderai dagokenez infantadoko duke hauek ez dira, digamos, Lazkaotarren zuzeneko oinordekoak, Lazkaotarren jatorrizko arrama aspaldi amaitu zen, baina erentzian tokatu zaion familia hori da, infantatuko dukeena. Esaterako, Lazkaotarren artxibategi, antzinako artxibategia, dokumentazio mediebala eta abar horretzen dituena, familia honen menpe dago. Eta hau jaso dute, garai horretatik geratu ziteken ondasunen zati hori. Horren ingurun, nik goatzen naiz, ez naz goatzen oso ondo amezketarrak zian edo Lazkaotarrak, baina uste dute Aralarko Saroben inguruko akordio intzuten ia 1950 edo, okerrez banago, behiratu beharko nuke, baina uste dut esaten zela, eman bere nekazarik edo bere lanetan aritzen ziren nekazarik edo, uste dut zela Gabonetan eman bertziotela 2 olio edo,
gazta bat, arkume bat, edo holako zerbait. Ez naiz goatzen goen. 2 capones, un queso, eta ez dakiz zer. Osea, que naizta jaun jurisdikzionala ez izan, balitz bezala jarduten zan, modu batean, ez da? Bai, hola da. Kontua da, naizta guk, guri ez zaizkigun horrelako, digamos, tratu edo berez legezko hitzarmen ofizialik iritsi, bertako jadanik lehenagotik ere zeukatela horrelako adostasunak, ez? Ondo esan duzu, Ataun, Enirio, Aralar inguruko bazkatzeko leku hauek modu oso erregulatuan esplotatzen ziren. Lehenengo informazioa kontuen inguruan, 15. mende hasieran ematen da, batean. Ojer de Amezketa Lazkao jauna zena, adostu behar esaten ditu, bai Merinorekin, jada aipatu duen kontua, eta baita bertakoekin, bazkatzeko derecho eta lehentasun guzti zergatik. Ordura arte etzen olago ezer ematen, ez kontua ematen zela, baina orduan erregeak, koroaren autoritateak esaten du. Hori guztia jatorriz realengo da, erregearen domeinukoa, esan dio Merinoi. Zer gertatzen da hemen, hori guztia berez nirea da, nork erabiltzen du, nola erabiltzen dute, enteratu nahi dut. Eta orduan, hasten dira, modu ofizial batean, plasmatzen, idazten, da aspalditik, ez dakigu noiztik, burutzen zituzten esplotazio modu horiek, ez? Albaro aipatu duena, adibide garbiat. Nola ez da inorren animatzen. Nahi interesatzen zait, aipatu duzu hori Normandian eta Gaskuñan ontziela, zenbateko gudarosteak ematen zituzten hauek? Alba da jakin edo beste adibidekin konparatuta. Bai, hombre, data zuzenak ez dakizkit, remitituko dizut Jon Andoni Fernández de Larreak, zeurunik esatuko dizut, dauka artikulu bat espresoki kontu eta zaitzen dena, ez? Ze kantitatetan eta ze motako soldaduak eta borrokalariak manejatzen zituzten. Orokorrean zifrak nahiko xumea dira. Askotan behizten da, hombre de armas delakoaren artean, hau da, armadura kompletoaz eta ekipamendu osoaz jarroten zuten borrokalarien artean, eta lakaio, baiestero eta bestelakoen artean, hau da, infanteria arina batez ere. Hombres de armas oso gutxitan, oso kantitate gutxitan batzen ziren, eta goratzen naizenez, Fernández de Larreak irakasleak aipatzen du, Gebaratara zirela inguru hortan potentzia militar handiena zeukatenak. Lazkaotarrak desenteki izango ziren baita ere. Oinaztaren artean gehien mugitu zutenak zeuruenik. Baina, ez dakizkitola zifra zehatzak esateko, baina esaten dizut lan horretan ematen diela. Biztazo bat, nahi baduzu. Eta zea, aipatu duzu patronazgoa. Kasu horretan, okerrez banago aukera zezaketen apaitza, ez? Herri bakoitzako apaitza. Zer nolako formakuntza eukiko zuen jende horrek edo? Horren ingurun zer bakizute edo? Askorik ez egia esan. Eta iruditzen zaidanatik, jaunek beraiek ere askotan ez zeukaten interes larregi. Kasu batzuetan bai, patronatu horren mantenua problematikoa zenean, pleito eta asko zeudenean, komenzitzaien bertako elizgizon nagusia, beraien ingurukoa, kasu askotan beraien familiakoa izatea ez, gertuko norbait, dena kontrolpean izateko. Baina soilik errenta jasotzea eta errenta gainera arrendaturik baldin bat zeuzkaten, modu lasai batean. Eta abar, inkluso, bertako, elizgizonen elekzio hori, beste batzuen esku usten zuten arrendaturik. Beraiek soilik, esan behar zuten adoa zeudela edo ez, eta listo. Kontua da, patronatu bakoitza, kasua kasu, ea lasaik mantentzen zen bere menpean edo ez, osegoen diferentzia. Batzen az, zein nun irakurrita, Iruñatik etortzen zen bisitatzaile edo, askotan hortaz kexatu iten zen, ez?
Eta batez ere kajatzen zen, hemengo apaizek zuten maila gutxi, maila dogmatiko gutxi, ez? Claro, formakuntza ez zute izango gero Trento ezarri arte eta mintegiak eta bueno, nunbait ez zetozen bat predikatzen zutena eta gero benetan egiten zutena, orduan etzian adibidez, ezta? Eta orduan, goatzen naiz izugarrizko arazoa zituztela horregatik, baina garo, ezin zuten ezarrein, ze patronazgoa etzan beria, baizik eta jaunarena. Bai. Esan duzuna hori egia da, eta kontutan hartu behar da, Gipuzkoako zati hau ez, Iruñako diosesiaren barne kokatzen zela, baina erdiaroan batez ere, eta are gehiago, Iruñeko boteretik nahiko urrutik gaten zen, bai fizikoki, geografikoki, baina baita politikoki ere ez, askotan bialtzuten horra representanteak zer datzen ben, zein da egoera, eta topatzen duten, kriston Laskaotaren kasuan, goratzen naiz, Zaldibiako patronatuan da badaude kriston pleito pila bat, hori esanaz, baina hau jatorrez gurea da, nola sartu da hemen jaun laiko bat, zer gertatzen da, baina egoera hori luzatzen zen denboran pila bat denboraz. Eta bai, klerikoen kasuan ere, ikusi izan dut kasuan kasu, denuntziatu guran parko konkretu bat bestea, argumentatzen dela hori, no es clérigo en sí, de poca formación y tal, argumentu nahiko tipiko izaten zen. Askotan esaten zioten ere barraganak edo maitaliak zituztela, eta karo hori ere... Amancebado. Atea zaizu alakorik Laskaotarren kasuan edo? Bate sonatzen dit, baina ez da izan kontrastan edo non. Edo nola amancebado adjetiboa sarriago ikusi dut Laskaoko jaun beraiei aplikatuz. Eta izan beste klerigoi, baina bai. Hola izaten zen. Ez dokumentatu, soiek hemen jarri dut korreoa, batek kasualidaz nahi bali badu, zehose argitzea, bibliografiarekin laguntzea, edo bestelako inongo dua bate egon ez gero. Bueno, kontestu nipintzeko zenbat jaurerri jurisdizionalak egon ziren orduan Gipuzkoan, baldin badakik. Garai hontan soilekan berezko jaurerri gisa Oñatikoa. Oñatikoa eta, bueno, berez etzen Gipuzkoa. 19. mende arte ez da sartzen juridikoki Oñati Gipuzkoaren barnean. Eta bestela ez zegoen. Zergatik? Diferentziago ikontu aipatu duguna, Arriagako kofradiaren disoluzioa, ondorengo birbanatzea leinu ezberdinen artean da tal. Egia esan lurra, jaurerri jurisdizional hauek zeurenik base ekonomiko sendoa behar zuten eta Arabak zeurenik baseukan horretarako ezaugarri geografiko eta demografiko eta ekonomiko hobekiagoak, ez? Lur zabalak, zerealen produzioa, hau da, jaunek zerbait zutenean eremu zabala izaten zian. Gipuzkoan aldiz lurra asko zatituagoa zegoen, jada bere ezaugarri geografiko batik hasita. Eta horrexeatik, adibide bakarra Oñatikoa da. Eta Oñatikoa ere, berez ez da ezagutzen nondi datorren jaurerri hori, hau da, ez da mantentzen, jatorrian teorien errege batek eman baldin bazuen, gutun hori ez da mantentzen. Gebaratarre beti izaten zuen, nosotros lo poseemos desde tiempo inmemorial y tal. Bertako esaten zuten ezetz, tal. Ez zegoen inungo froga fizikorik, baina jaurerria hor zegoen. Hori da, gero baita zegoen Aramaion nahiz eta Araba izan, isurialde Atlantiarrera begira dago, eta hori bai gero atxikirik egon zen Mujika eta Butro eta Rei, baita Abendaño eta Rei ere, baina Gipuzkoan ez dago lakorik egin. Gero gainare, adiez Bizkaian eta Gipuzkoan hiribilduen indarra handia da. Eta beti horiek kontra azaldu ziren. Osea, ez zuten nahi 16-17 mendean egon zian saiakera batzuk, konde de o marqués de Tolosa, ez zuten uzten, osea, ez zuten nahi jaurerrik. Eta, kontua dare bai, Gipuzkoan eta Bizkaian hiribilduen prozesuak ere indar gehiago izango duela nolabait Araban baino. Araban dakago pixkat Gasteiz, eta gero badaude hiribildu oso txikiak direnak, baina ez dute izango
Gipuzkoan edo Bizkaian duten indarra. Eta hiribilduk berez dira erregaren jargoa. Orduan, inoiz ez dute onartuko hori. Gero, Franco garaian edo etorriko da Marquez o Conde de Motrico eta horiek, ja beste gara batzuk izango dira, ordura arte ez dute utziko. Álvaro esan duena berresteko pixkat, talen ikusi gunekin, hemen esan du hiribilduak ziela realengoa, erregearen menpe zuzeneko entitateak, eta fijatu hemen realengoa soilik Araba erdiguneko inguru txuri hau bezala, hau da, Gasteizko hiribildua eta bere menpeko lur eta herriskak. Beste guztia jaun ugarien menpe. Hemen hegoaldea, oraindik Nafarroako erresumaren menpe, baina gainerakoa guztiz birbanaturiko. Besterik gabe, beste galderarik edo komentariorik ez badago, mila esker Mikel etortzeagatik eta horrengo arte. Lasai jun zaitezkete partidu ikustea.